Otsailaren 26-27 eginen dugu kalera martxa, 8 egunekoa izan den dena eta Gernikatik Lakuntzara eginen duguna. 8 egun pasako ditugu oinez, bai mendiz, trenez, errepidez eginen duguna, 15 kilometro eginen ditugu gutxi gora bera egun bakoitzean. Eta, bueno, kostaldeko herrietatik pasako gara, eta egun bakoitzean ba, egitarau desberdina egonen da, egonen dira lehiaketak, ipuin kontalariak, kontzertuak, eta, bueno, da pixka bat egitaraua ere osatzen ari da, eta herrietan jai eta aldarrikapena ere eginen dugu. Ondo oroitzen ditut, Usurbilgo ekimenari hasiera eman zioten egun horiek, ez? Gainera, justo ondo oroitzen dut, garai horietan jasotzen dituen eskutitz, bisita eta egunkarietan irakurtzen dituen notizia horiek guztiak, ez? Dena ziren esperantzatsuak, dena ziren go biziz berpizten ziren ekimenen oinarriak, eta egia esan nik hori espetxetik ba, ilusio biziz bizi nituen, ez? Oinarrizko ideia da Euskal Herrian bakean eta askatasunean bizitzeko ezinbestekoa dela preso, iheslari eta deportatuak etxean izatea eta kalean izatea. Horregatik antolatzen da martxa hau alde batetik, beste alde batetik Euskal Preso Politikoen Kolektiboa ari da bere eztabaida propioa egiten eta bukatzen, eta beraz ondorioak laster ezagutuko ditugu eta ezinbestekoa iruditzen zitzaigun Euskal Preso Politikoen Kolektiboari gure babes osoa ematea eta hortaz gain beraien aldarrikapenak ere kaleratzea, ez? Gure babes inkondizional hori kaleratera dadin uste dugu importantea dela horrelako ekimenak egitea, bai kalera martxa eta bai atortxua bera ere jaia eta aldarrikapen hori uztartuz eta uda ere momentu ona zela iruditzen zitzaigun. Batez ere babeserako eta aldarrikapenerako egun moduan eta aste moduan aldarrikatzen dugu martxa hau. Ezin ukatu dugu kolektiboan bertan egoera krudela jasotzen duten kide ugari daudela. Alde batetik 70 urtetik gorako kideak daude, honekin bat 3 ordenak betea dituzten, kondenaren 3 ordenak betea dituzten preso baditugu, preso gaixoak ere baditugu, eta muturreko egoeran bizi diren euskal preso ugari ditugu, bai. Horregatik ikusten dugu etxeratzearen prozesuan ezinbesteko dugula lehen bai lehen muturreko egoeran dauden preso horiek guztiak etxean egotea, eta honekin batera ere gainontzeko preso guztiak ere etxean egotera. Ba, gazteok oso aukera ona dugu martxa honetan parte hartzeko, alde batetik egitaraua osatua izanen delako, Euskal Preso Politikoen Kolektiboaren lekukoa eramango dugulako, Euskal Herriko ondartzetara, kostaldera, aldarrikapenerako aukera egonen delako, herri bazkarietan parte hartuko dugu. Nik uste dut komunitatea eta borrokaren zera hori eta lekuko hori eramateko aitzakia eta aukera oso ona dela martxa bera eta gazteok lehen lerroan egotea ba, oso garrantzitsua dela honek aurrera egin dezan. Euskal gizarteari deia zabaltzen diogu, honekin batera ere euskal gazteri borrokaleari deia zabaltzen diogu, gurekin batera martxan parte hartzen eta badakizute. Apuntatu listetan, autobusetan igo, lozakuak hartu eta goazen denok martxara. Preso alde, guztia merezi dutelako. Gora EPBK!